Gobernu Kontseiluak gaur eguerdian onartu du bake eta bizikidetza plana. Datozen 3 urteetarako bakegintzaren bide orria izango da bake eta bizikidetza plana Eusko Jaurlaritzarentzat Josu Erkoreka eledunaren arabera. Oinarritzat hartutako printzipioak biltzen ditu atarikoan eta Eusko Legebiltzarrak onartutako zoru etikoa delako hori ere jasotzen du bere eranskinean hitzez hitz jasota. Bake plan horretan jasotako 18 ekimenak garatuko ditu gobernuak legealdi hau bake eta normalizazio politikoarena bilaka dadin. Erkorekak azaldu duenez, planak eragile sozial eta politikoen ekarpenei zabali jarraituko du hemendik aurrera ere. Irizpide zabalarekin eta irekiarekin kudeatuko du gobernuak. Logikoa denez, gobernuak bere gida bezala hartuko du plana eta hemendik aurrera hartuko dituen urratsak plan horren araberakoak izango dira. Baina hori horrela izan arren plana zabalik izango da hemendik aurrera ere. Honi gehitu dio azken hilabeteotan eragileek aurkeztutako ekarpenak jasotzeko ahalekin berezia egin duela gobernuak eta 27 zuzenketa eta 42 iradokizun orokor bildu dituela behin betiko dokumentuak. Bake planak jasotako kritikak ulergarriak direla uste du Erkorekak, baina horiek ez dutela plana zapustuko esan du. Baina gure konpromisoa da seriotasunez, erantzukizunez eta zuhurtasunez aritzea lanean, bizi dugun abagune historikoari onura ateratzeko.